Kaixo denoi, ongietorri nire kanalera, ongietorri ilargiren kanalera. Hementxe nao, Resident Evil 7 demoan brillo erabakitzen partida hasi baino lehen. Bueno, pixko kakatia naiz, orduan. Ez dakit brillo asko, jarri... Brillo gutxi, jarri YouTubeen pixko tilunago ikustea beti, orduan, bueno, pena da baita dana txokok eta ilun xamar ikustea, orduan, a ber. Venga, hor urtzikoet. Pixko argitasunakien. Resident Evil 7, beginning aur, bueno, astea, esku batzukien. Sal de casa. Vale, momentik naiz hasi eta ya izututana. A ver, no tienes ninguna cinta de vídeo, vale. Mesedez ilunpetatik inorrez agertzia. A ver, nota daukeu. Voy a estrellarlos contra las piedras. Vale. Esaldi ona, ongi etorri polita. Falta un fusible. Ate bat. Pausuak entzute ditut, Ez da zergati, baino pausuak entzute ditut. Etzen ditut kajoiak ireki. Ez da olako kajoirik noski. Tximenea badalako. Bale, zen mendikateko gea. A ber, kuadro bat. Bale. Venga. Ah, pianoa jo dezaket. Ui. Bale, ez. Ezin da pianoa jo. Bale. Bueno, venga, armaioa ikusiko eta atako gea. Valientea, ez? Atzea gutzen naiz. Eta dana, sofan atzea. Bada norbait. Aieka batea. Joateak bestik ez daude hemen. Bale, itxita. Zinek itxi du ate hoi. Sartzen nahi hemen. Venga, ba. Bale, oso toki estantzi politia jendea gonbidatzeko. Ai, ama. Ben ez dago ezeraz. Arma bat, zerbait, makil bat. Bale, venga, ba. Momentuz, zegora junten gea, ez, momentuz guazen beko zindea zerrireki. Beko zona behitzea, bale. Ez du maten printzipio inor da honik. Akojonatuta nao, baina ez du maten inor da honik. Ui, soinuak entzute ditut. A ver. En serio? Hemen aspaldian ez da inorri bili. Ai, ama. Zer da, bele bat? Itxitxi. Aberroendik egan astean hor, bele zombi batekin borrokatu behar nahi zen. A ber. Kaxula bat. Zen azka. Kendu hortikan. Txitapa, itxitapa. Txitapa. Tapa itxin behar.
Hemen zerbait dago. Una cerradura con una llave pequeña. Eta hemen zerbait dago. A ver. Buah, dana desastroso, Etxe hau aspaldian ez dute garbitu. Dana puskatuta. Vale. Está cerrado con una cadena. Uf. Ez dakit horra aurra jumarko nukeen. Eia, mamatit bildur bat pasatzen naizenen hor. Tipiko resident bezala horko tabloiak puskatza eta esku batzuk agertzea eta... Zertez zera agertzen nahi eta beldurtuta. Bale, horre mate birtera daula baina... Beira, bale, ireki dezakegun ikustea atzeko armaioa. Ta ez, itxita noski. Komo no. Bale. Beira, tenozak behintzat berriak ematut ez? Bueno, ez. A ver. Desde luego itxita. Beldurra matei, bolta matea. Bakarrik nagola ematen du baino, ez izan inusen. Sanordai dago etxean, zelatan, fijo. A ver, selecciona el objeto, vale. Mesedez barruan inorrez eutia. Entzerratua. Vale, ez inor. Vale. Vale. Argia ezin da piztu, ez ezin da piztu argirik. Bale, gora ez dut joan nahi, lehenoko tokira jongo naiz. Hemen kajoiak ezin da ireki ez. Oi, zizan da hoi. Hemen gatea lehen... Itxeatea bazpare. Norbait baldin badago barruan entzerratu datzea, baina... Eta, bale, bideoa jarriko dugu ez? Topatutako bideoa. Bideo erabakitzen dugu. Venga, ba, hasten da. Ekainak bat, 2017, futuroa ingo dugu. Yes? Ui, ama. Joder, roi sustua. Venga ya, Pete. Yo solo trabajo con profesionales, bani pro bat naiz, Pro kakati bat, baino... Pro bat. Vale, yo no hago doblajes. Emozionan nintzen eta ez dut irakurri. Vale, no me da buen rollo. Vale, nahi ez da. Atzatik badakagun horbait, ez. Vale, begirazu zaurrea. Vale. Try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. Vale, ba, grabatuko dugu. Grabazio bat egingo dugu. Etxeana. Ez dakit zerratik erabaki duten etxe hau. Fijo rollo nago ematezun etxeak egongo ziela aurreago. Are we rolling? Bai, grabatzen egia. Pega. Get out of the way. A ver, bestia, machete. Chita. After you. Después de ti. Vale. Ez dago inorrez. Guri jarraika. Why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? Bai, porkeria bat ina da, bai. Fuck me.
I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. Osea, ez dut atzera begiratuko, jarraitzen badigute jarraitzia. Farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. How long do you say this place has been abandoned? 3 years. 3 urte abandonatuta. Clancy, get a shot of this. Let's make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Hemen zaude, Lukas? Ah, shit! Ez berriz hau ikutuko. Bai, ikutzen dugu berriz. Oh, shit. Glad I had my shots. Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think? Bai, venga, ba. Andre? Andre? Bajunda gizon hau. Andre! Andre, grabatin behar dugu. Hau profesionaltasun falta da, Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me. Orgoian argi bado. Ikusi orgoian argi badola. Bueno, nik honin jarraituko jot. Bazpare. Bale, lehenoko tokin gaude. Hemen sukaldea zegoen. Osea, sukaldea bideoa grabatu dugun tokia. Did you hear that? Osea, telebista zaun tokia. Zindet hitz egin irakurri eta beldurra pasa batea. Andre? Andre? Where the fuck is he? Osea, entzutitut pausuk denbo guztien, ez dakit gugean, ez dakit Andre den. Andre, where are you, man? Ez dakit psikopata baden. Andre? Horako toki baten lehenengo erregela da ez separatzea, osea, danak juntu. Bestela, vamos cayendo, eta hiltzen goaz banaka, eta akabo jokua. What the hell? Zarrapatu du honek. Ara? Oilan ez dut ikusi hor nengola. You gotta be fucking Osea, jolasten nengolani, ez dut ikusi. Alright, Bueno, bintzat ez ditutzi. we find Andre and we go. I mean, fuck this show. Uste zuzuk Andre hor sartu dela? En serio sartu behar dut hor? Para agacharse, vale. Ez dut horrea bere jetxi nahi. Need a nice hero shot of me En coming down serio? the ladder. So, Ni lehenengo? Ni hainez grabatzen segizu ez? Bale, venga, ba. Ez dut jetxi nahi. Begiratu daiteke ingurutara, ez? see, what is it? Pues... Ez dakit esan zer duen hemen. Eta asko ikusten. Andre? Hola? Ai, nazka. Ai, ama. Hortik azaldu dana, hoi? Bale, bideo polita, ikusi dugu bentsat, nola iritsi gehan etxe hortara. Bale, berriz, hemen azaltzea. Bideo zinta berdin ez du sartuko noski. Voy a estrellarte contra las piedras. Vale. Lehen jartezun, voy a estrellarlos, eta guain, guri estrellatuko digute ondo. Notizi polita. Eta hau ere etzan lehen ez? Etzan lehen, odol marka. Bale, horrekin irekitzen genuen horko atea, baina ez dakit nik jeistea
Hona izan daiteken. Horrentxe hortik atea, bueno, haintxe ez, baina grabatu zaren hortik atea ginen da. Igual pista bada bideoak esateuna basi izazu hortik. Bale, zutitu gaiztezen. Zen azka. Giltza. Eta baina eskailera falta hasiko baina ezin dugu jetxi. Bale, agian giltza hartzeko izan du da. Itxi daiteke horko ate hoi. Ez dit konfiantza ematen irekita gehatzea. Horko atea. Bate gaina. Bale, fusible gabe jarraitzen dugu. Hemen mai gainen ez dago ezerraz. Ez dago ezer. Hemengo giltza da, lortu deuna. Ui, ama, berriz itxi da, joder. Ai, ama. Ui, sustua, ze izan da, hoi. Buf, ez dut gora jun nahi. Osea, noa super azkar. Ai, ama, joder. Hoi sustua emanaz. Atetzeko bateako giltza izangoa? Ez, ezin du baina azkar izan. Manikiak eman dit susto bat etzaztela, imaginatzen. Saltota den egin dut. Ez. Selekziona objeto. Bai. Ai, ama. Joder. Bale, honek askatu dugu. Bale, hasiera nola hasi da, baina grabatzen jarri nahizeneko ez da atera. Tipoa etzantaz dago urruti. Eta ni lotuta neon. Ai, eman norbait dakazu azian. Beitu atzea, hostia. Hala. Bain, bai, bakarri gatu naizela. Ez Andrew, ez hau. Eta zin da tipo. Bai, txusia. Bale, da denbo guztien erdi grabatzen nahizean bitarten jolasten naizea. La familia te espera a principios de 2017. Programa para embajadores de Resident Evil 7. Puf. Pulsa cualquier botón, bale, bai, hola, hasi naiz. Bale, hausi izan da badana. Berriz hastea. Sal de la casa. Bale, hola, hasi naiz lehen. A ber, hola, hasi naiz lehen. Bale, baina zituzten hori biltzen. Berriz emateu hasierara jungeala, bideozinta gabe. Ezer gabe, hemen pianoa, ez digula utziko jotzen. Eta bueno, pues hau izango zandana, ez? Interesgarrea, pilot goatzen dit bere garaian atazuten peten demoa edo jokua edo esate zuten. A ber, ez, mendik da, ezin da ireki ez da bezer berririk. Esate zuten gero jokuren bat ateako zala horren atzetik, Silent Hill edo. Eta gero ez gendun ezer ikusi. Eta jokuak pilo bat gorazten dit. Pareta hauek, lehenengo pertsona, iluntasuna. Baina, bueno. Naiz gora jun lehen. Hemen danen ibili naiz gora jun. Zandiate bukaera desberdinak ditula jokuak.
jutegia gora. Probatzeatik. Baina, bueno, kriston tentsionago, así que pixko gehiago jolastuko eta... ze izan da hoi. Eta guztien dute. Osa, zen momentutan norbait agertuko zait. Eta atzera baitu nahi. Ama. Joder, manik hau erriz kriston susta eman dit. A ber, botoia emango jot. Stairs, osa eskailerak ez? A ber, ez du funtzionatzen. Bueno, karo, ez badago elektrizitaterik ze funtzionatuko noski. Baina, bueno, lehenoko berdina nahi zaiten. Lehenoko gauza beha nahi ziten, hemen hau hartu dut. Hau bitxita dau, baina karo, hengo partidan ez dugu biltzik. A ber. Eta hemen zinta dengo da. Guazen dana ondo behitzea bazpare... Euskalotuk jakin nahi zengo dan boltso hoien barruan. Baina eski ja situazioak bakarrik, lehenengo pertsonak, soinuak... Oso urduri jartzen hau, oso urduri jartzen hau. Dedo falso. Eta zein gen di begi honekin, gaiztoi begitik sartu? Osa, zein dezaken di horrekin, abertze, ze demontre tako behar dut begia. Esateko, horti dator. Seinalatzeko gaiztu zertako nahi den nik hau, begi bat. Osa, begi bat, behatz bat. Bai, ez dakit zesateten ere. Ui. Vale. Soinuak ez mesedez, hemen egon gehat etzon ez ere. Osa ondo, nire bigarren pasoan behatz bat lortu dut. Behatzakin igual ireki daiteke. Atia. Osa, ake bien hemen soinu hau. Ake. Hemen, falta un fusible, vale. Beira, lehen ikusi dugu nota, baina hendik zikindu gabe. Eta eske zinta gartzen bat lehenoko gauza bera gertatuko da, supongo. Así que nago beira, zerbait berria topa dezakedan. Baina, ez du ematen. Lurrea beira nago, ez da ezer, hemen. Pentsatzen igual, bigarren bueltan zerbait berri egitea, gora igotzea, goian, goiko eskaileretan igual zerbait egon zitekelako. Baina ez du ematen. Hauek ezin daitezke ireki.
Hor behatza topatu dugu. Hemendik zikinkeri mordo bat. Eta, bueno, bale, abandonatuta hongo da etxea, baina pixko garbigo utzi posible zuten. Armairuan ez zegoen ezer gehiago, ez? Ez dago ezer gehiago. Eta hemen beira nago. Baino kajoiak ezin da ireki. Eta ez du funtzionatzen. Así que gora ezin gara igo. Igual fusiblea jarriko bagenu bere tokin da elektrizitatea balego. Baina eskaro, hemen eske behatza besteik ez dugu lortu. Dedo. Parte de la mano de un maniquí. Vale. Erabiliko ez behatza. Ezin da erabili hemen. Bale, zerbait desberdina nahi nun, esan diate bukaera desberdina daudela. Baina ez dut ezer ikusten gehiago egiteko. Así que bideoa jarriko dugu. Lehenoko gauza bera egiten nahi naiz. Berriz Andre desagertuko zaigu eta... Ha, oaingo netia sustaban. Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was 2 fucking years ago. I don't do ADR. This new guy? I'm not feeling it. Again? Just don't be surprised if we have to make a change. Diskusian indezakegu hemendik, oain New plan. balienteago, We'll walk through lehen the baino. inside first. Then we shoot the Baina zemen utziko ez, lehenoko gauza bera egiten. Try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Gauza atingo dut bainoin, Andre jarraituko ez. Jakinta desagertuetan la, Andre jarraituko ez dut saiatuko naiz pistaz ez galtzen. Are we rolling? All right, let's go. Get out of the way. Venga, maiozu patada bat. It's locked. After you. So, why are we in hell this time? A ber nola doan gizon hauain. What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? Fuck me. I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. What's the story, Andre? Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. How long did you say this place has been abandoned? 3 years. Bale, bez, armairua itxita. Clancy, get a shot of this. Let's make a great cutaway. So,
Hillbilly Joe and his family go missing. Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. Nik tipo ni oain iziot pista galduko. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Ah, shit. No, I should have worn my good shoes. Ez dituzten jarraitzen. Shit. Glad I had my shots. Although, this would make a Ez great dituzten backdrop. jarraitzen. Andre, what do you think? Andre? Ez dituzten. Gauza da honekin despistatzen zaituztela besteak alditen dunen. Clancy, you see where Andre went? Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Segura. Clancy, you stick with me. What the fuck was that? Did you hear Pues that? pasa da, pasa. Ireki atea. Bueno, lehenoko gauza bera da, asik hemen utzikoet. Andre? Badirudi beste bukaerak baditula, baina, bueno, jolaste zeatenen deskubrituko dituze pixkot kanala igo nahi nun jokoa ikusi Andre, where are you, man? ikusteko, pixkot nola ikusten dana, eta pixkot lehenengo iritzi bat izateko jokoana. Gero 2017an badirudi ongi etorria emango digula familiak, eta orduan ikusiko dugu zemuz doan dana. Hemen txutzikoet lehenoko berdin ez dut jolastuko. Ondo izan, eman like, gustoko izan baldin badezue, demo hau. Bueno, baldin badukazue zerbait komentatzeko, beste bukaerak nola dian kontatu nahi baldin badituzue, edo zerbait gehitu nahi baldin badezue, bakizue azpin idatzi, eta Fuck this show. ez naiz hortik jetxiko, porque Andre topatuko dugu hila, así que seizu nahi baldin badezu. Nik hemen usteet. Suskribitu kanalea gustoko baldin badezu, eta ikusten gea beste baten. Norbaitek etxe hau garbitu beharko luke. Beste bat arte, aio.